eskubide guztiekin euskal preso eta iheslari politikoak etxera. Preso politikoen ingurune hurbila, beren senide eta lagunak oso ezagun ditugu gure herrian. Beren presentzia duin etengabekoak Euskal Herritarron begietara hurbiltzen du Espainiako eta Frantziako kartzeletan sakabanatuta dituzten preso politikoen izatea. Kinkeak eskuetan eta zapiak lepoan gainditu beharreko egoeren jabe egin gaituzte. Begiak zabaldu dizkigute Argentinan maiatzeko plazako amek eta amonek egin zuten gixara egoera argitu eta bidea erakutsiz. Orain bidea egiteko tenorean da gure herria. Ordea, gaur egun 688 lagunek osatzen dute Euskal Preso Politikoen kolektiboa. 688 lagun hauetatik soilik 8 aurkitzen dira Euskal Herriko espetxetan eta gainontzekoak Espainia, Frantzia, Portugal, Ipar Irlanda, Ingalaterra eta Mexikoko kartzeletan aurkitzen dira preso. Bestalde, gaixotasun larriak dituzten 9 Euskal Herritar espetxe arindu egoeran aurkitzen dira beren etxeetan preso. Ezinbestekoa da, espetxeetan gaixori dauden senide eta lagunak etxean eta aske izatea. Baita, kondena beteta daukatenak ere. Horregatik, behar du aske izan gure herrikideen txurik ere. Kondena osorik betea duelako. Azaroan, 24 urte egingo ditu espetxean. Naiz eta 2008an, kalean izan behar zuen, orduan bukatu zuelako ezarri zuten kondena osoa. Aldiz, Espainiako Entzutegi Nazionalak beste 9 urtez luzatu zion espetxealdia. Aldi berean, amnistiaren bidean, Ekaitz, Tximas, Labi eta Xaporra ere, sakabanak eta gaindituz Euskal Herri ekarri behar ditugu. Gainontzeko euskal preso eta iheslari politikoekin batera, beren eskubidea delako. Txuri, Burgosen, Ekaitz, Parisen, Tximas, Castellonen, Labi, Leonen eta Xaporra Palentzian aurkitzen dira. Guztira, 2215 kilometrok banatzen dituzte Zarauztik, beren herritik, beraien familia eta lagunen ondotik. Bide honetan, guztion artean sakabanaketarekin amaitu eta gure senide eta lagunak Euskal Herrirako bidean jarri behar ditugu. 2200 kilometro asko dira. Pertsona bakoitzak elkartasunez kilometro bat egingo balu, 2215 pertsona beharko genituzke gure senide eta lagunen gana iristeko. Izango ote gara? Eskuz esku, kilometroz kilometro, guztiak etxeratzen aldeko aldarri egingo dugu. Etxean behar ditugu. Eskuz esku, egin ezagun bidea.